Jaixo, arazo guztie, netzat, dago, sinismenetan galdute egoten gehalako. Eta sinismenetan eta ideologietan edo ideatan dasatean hortan batzeko aldeginetan ibiltzea eta burrukan arrazoi zenedakien gora beran, eta azken baten da esjakintasun baten ibiltzea. Ze irabazte dugu horri? Zerrez. Zerrez. Eta gu Euskal Herrian, ontxe, danak ikur baten atzetik, edo idea baten atzetik, edo alderdi baten atzetik, edo ohitu gea, dana norbaiten atzetik jarraituz, ez? Eta nik uste dut, sigan avanzando horre baliola, ez? Si todos se perdieron, sigan avanzando y todos se perdieron, avanzando no sabía el camino. Eta hemen ere gauze berdina, danak leku berdina jundie, eta pitxin bat ikuste denien, hola, mugimendu pixket ikuste denien, bakoitze bere tajadi atatzea. Lehenko, oinda urte bete, pase txerri hori dola eta abar, nahiko jende pila elkartu ginen, Bilbaldin, eta alderdi batek berak ere zuen deirik egin, bizitza eragondik pixket batera gune horrek ez, bideratu zuen, bilkura hori, baina herritarrak bere erabaki propioz eta bere iritziz, eta aukera bat epin eta herri aukerasun elkartzie eta ez eta esatie. Ni uste olako gitie ez alda nahikue. Jarrera baten egon ekintza bateratu egiteko. Espalimanak batek jun, ekintza bateratu badetin nahi dugu. Oso ondo, egin dezala beste ekintza bateratu bat, zabaldu, eskeni jendi parte hartzeko, baina ez, hemen sektario jokatzen du. Eta sektarismo hortan ere etxegea. Bestiatik, gero bestia jardun, beste edonoratik eta norbeak eserrazi, edo gutxi egin, edo hortxe geldi. Pentsatuz, iritzi eukitzie eta sinismen batzu markatzie dala ikiarrie. Eta justu da, ez erreza, egiten deune baliolako. Eta zein inaiz egiten egunez egun. Ni ez nue estadiz zenekin, ultraeskuindarra alako, eskerreko zea delako, edo PNV delako, beste. Oin, autobusin dana batean goi, abioine bai. Eta hemen ere festatan danak batea bilduko eta danak baten. Oin, benetako gauza diteko, zerbait ingo aldeu ez eta esateko, eta baietza honek edo, abar, ezin elkartu, ezin. Bakutxe bere lerdo egin egitea izan da. Da olaxe egiago, izagiteko. Elkarlani, adegile, elkarlani ikiste dunez, elkarlani zer da, entzuten jakin iritzilek, etiketak gabe, iritzilek, jonkideak ere duzezat, eta ekintza bateratuk egin zerbaitetaz. Gero ertengo du, pausu man zehatik, bestela, pausu mate du, baina osotan obidin. Lurraspire juteko bidin ematen egia, pausu danak batea, danok batea daude. Baina aurre egiteko ez. Eta balio dut zertako baina, esateko bitxe banaken,